sortzi ataloietatik batzuk laburbiltzen saiatuko naiz, ez? Ataloietako batek iraganari zu egiten dio, ez? Eta ez bereziki iraganeko egoeretan pausatzeko, iraganean emandako akatzetatik ikasteko baizik, ez? Zentzu honetan, deigarria iruditzen zaigu Trantzizio Espainiarra anstura oinarritzea, eta etarekiko ordea memoria zorrotza erabiltzea, ez? Azken erruduna bilatu arteraino. Bada garaia bai justizia eta bai politika egoera berriari egokitzeko. Ez lukete normalizazio soziopolitikoa eragotzi behar. Zentzu horretan ez du memoria ahanztura bat eskatzen, ez? Baina bai egoera berriari egokitzen zaion bai justizia eta bai politika eszenario bat. Aurrera egiteko ezinbesteko da indarkeri mota guztietako biktimak aintzat hartzea, inor ahaztu eta atzean utzi gabe, guzti-guztiei errespetua zor diegu. Badakigu banakako mailan biktimek ez dutela gorrotoa desio, baina badaude oraindik ere iraganean geldituta jarraitzen duten biktimen elkarte eta familiak. Indarkeri garaietan segitzen dute, biktimak diskriminatzen dituzte, gatazketa sufrimendua betikotzen dute, elkarbizitza prozesua eragusten dute eta gobernu politika bera ere baldintzatu nahi dute, batik bat espetxe politikari dagokionean. Hau ere, dei egiten diegu egoera berrietara egokitzeko. Iragana alde batera utzita ere gaurkotasunari erreparatzen dio sarek. Irakorketa positiboa egiten du Euskal Preso Politikoen kolektiboak 2013ko abenduan hartutako erabakia dela eta. Zeinetan, eragindako kalte eta mina onartu eta bere gain hartzeaz gain, espetxe legedia jarraitzea erabaki zuen. Egoera berrian oinarritzen den justizia aplikatzeko pausuak ematen ari dira beraz. Egun, bai Euskal Parlamentu eta bai Espainiar Parlamentuan gauzatutako gehiengo berriek ekin horretan lagunbide izan beharko lukete. Ematen diren eskubide urraketei amaiera emateko balio beharko lukete. Eta bidegabea ez ezik, Europar Justiziarekin bat ez datorren legedia hori legedia aldatzeko, hain zuzen ere. Espainiar Estatuak jada arazoa ez dauka armagabetuta dagoen etarekin. Gatazkaren ebazpena desio eta galdaezten duen gizartearekin baizik. Hau medio, elkarbizitza eta normalizaziorako beharrezko ikusten ditu sarek memoria. Lehen adierazitako moduan ez dugu memoria anstura bat eskatzen. Bai egoera berriari ordea egokitzen zaion memoria bat. Biktima kontuan hartzea ere eskatzen du sarek, indarkeri mota guztitako biktimak. Gaurko espetxe politikari irtenbide ematea ere eskatzen dio sarek. Hau medio eta hiru printzipio hauek aintzat hartuta, sarek ondorengoa lantzeko intentzio eta helburua dauka. Memoriaren errelatua, errelatu guzti eta desberdinak jasoaz, biktimen justizi, oroitzapen, onarpen eta erraparazio eskubidea, motivazio politikoa medio preso daudenak eskubideen subjektu dira, arazoaren parte eta berez konponbide ere izan behar dute. Foro sozialak 2013an esandakoari jarraiki, egiaren komisioa eratzeko nondik norakoak zehaztu nahi ditu sarek. Beraz, sarek helburu du baketa normalizazio kulturan ekarpena egitea. Presoak beraien etxetik gertuko espetzetara gerturatzea eta gaizo, zein adinez nagusi diren presoak askatzea. Salbuespeneko justiziari amaiera ematea. Tortura eta tratu txarrak salatu dituztenen sententziak beraztertzea. Giza eskubideak urratzen dituen espetxe politikari amaiera ematea. Beste estatu batean betetako kondenak zenbatzea galarazten duen 7/2017 legea aldatzea. Isolamendu neurriekin eta legeekin barkatu bukatzea. Kondenen betetze osoa ezartzen duen 7/2013 legea deusestatzea. Bukatzeko eta azken atal modura, sarek 0 kilometro kanpaina garatzen du. Jada hasita dagoen eta urtarrilaren 13ko manifestazioarekin bukatuko den kanpaina alegia. Kanpaina honen baitan, sarek ondorengo konpromesuak hartzen ditu bere gain. Espetxetako egoera eta presoen egoera jorratzen duen informeak burutu eta publikatzea. Foro sozialarekin lankidetzan, bakebidean aurrera egiteko sarek alderdi politiko, sindikal eta eragile desberdinekin akordioak bilatu eta Madrilera eramango ditu. Herri mobilizazioak bideratzea, bai hemen eta bai kanpoan. Eta bukatzeko motivazio politikoa dela eta preso daudenen urreratzea bideratzeko plana gauzatuko du. Egikaritzeko data zehatz batekin.